Zinemira saian, baita ere, aurkeztu da aurten Irusoin eta La Claqueta ekoiztetxeen El Estado contra Pablo Ibar dokumental saioa. Eta gurekin daukagu Xabi Berzosa, Irusoinekoa. Moriartekoa ere bazara, baina kasuntan ez. Bai, txaketa errez aldatzet. Bueno, nazten hitzaren bitartean ondo? Bai, ni proiektuak eramate ditut. Berdin zaite ze txaketakin, baina proiektuak aurrera atatzea. Hau, produkzioa hau, 6 ataleko dokumental saio bada. Bai. Zinemaldian 2 ikusi ahal izan dira. Bai, aurrapen bat, lehenengo biena, bai. Eta La Claquetarekin batera egin duzue, beraiekin sortu zenuten baita ere La Trinchera Infinita. Bai, eta Trinchera baino lehen 30 años de oscuridad dokumentala, hortik gero Trinchera eta bezala, orduan horreik da dokumental, fikzio, dokumental, orain beste jarraipen bat ematen diogu. Beraz, asmoa daukazu elkarrekin lanean jartzen. Saiatuko geha, ze jende oso jatorra eta langilea da. Eta batzutan gertatzen da, ez da, elkar ulertzea horrela eta... Bai, batzutan sorpresak erabate dituzu, eta beste bideo batetik jotzen zu, eta listo, baina holako harremanaia 3 pelikuletan mantentzen zunean hor zerbaitengatik da. Eta gaina Andaluziakin guri estrategikoki oso finantziazierako eta gauza askotarako oso akordio ona da. Finantzaketa hau egiteko, nondik atera da orduan Andaluziatik ere bai? Bai, kaso pixka berezia da, berez Euskal Telebista eta Kanal Sur parte hartzen dute, baina gero normalean olako proiektu bat plataforma batekin finantziatzen da. Kaso honetan, kostatu zitzaigun hori iztea eta aurrera jo dugu gure arriskuz eta gure kabuz. Oain ja estreinaldia edizten nahi dela, igea hor aber nondik izten dugun akordioa, baina zerbait lortuko dugu. Ideia zuena izan zen, Irusoinena edo? Olmo Figueredona da La Claquetako ekoizlea eta bera kuriosamente handik, Andaluziatik bera jasozun ideia eta beraz izan historia garatzen eta gu ja sartu ginean nahiko garatuta zekanean ideia izan. Kuriosamente ez da Euskal Herritik ateatako proiektu bat. Pablo Ibar Euskaldun jatorrizkoa da. Eta indar gehiago hartu du gero proiektua Euskal Herrian Andaluzian baino, baina dena handik hasi zen. Eta hau gero non saltzeko edo non erakusteko asmoa dago, edo badago salduta edo? Euskal Telebista eta Kanal Surrek badakate eta oraindik ez dakigu noiz, baina ez da denbora asko pasako eman arte, eta gero gure nahia izango zen Euskal Herritik kanpo internazionalki akordio global bate iristea plataforma batekin, eta gero inkluso hori Espainiara ere ekartzea eta... Gaur egun plataforma batean... Gaur egun plataforma batean sartzea... Plataforma hitza dakagu... Hau behin da berri. HBO dela edo Movistar edo... Edo Netflix horretzen baduzu ja... Baina badaude beste batzuk ere, orduan denok ezagunak horiek dira, baina badaude beste 3-4 ere nahiko indartsu dabiltzanak, eta guretzat ondo hori, aukera desberdinak eukitzea. Ekoizle, igual galdera personalari dituko zaizu, baina ekoizle bezala norbaitek sinetsi egin behar du esateatenako Pablo Ibarren errugabetasunean. Importantea da hori edo alde batera uzten da eta esatezu zure ikuspia gehiago komertziala eta izan daiteke, komertzial artistikoa. Dokumentalaren gako bat garrantzitsuenetakoa hori da. Guri berdin zaigula bata edo bestea izatea. Azkenean dokumentala, gu gure ahotsa ez dugu dokumentalean sartzen. Hor Olmokin zuzendari bezala lortu duna da, koizle eta zuzendariaren ahotsa atzean utzi, eta ikusten duguna da berez gertatutakoa eta gehien bat azken 3-4 urtetan azken epailean nola bizi izan zen hori ondo isladatzea. Orduan hor kamerak, gu izan ginen epailean egon ginen medio edo kamera bakarra, orduan aukera estatu batutan gauza hauek egiten dira. Eta zer dela eta nolatan hor akordioak iristezea eta 12 kamera jarri genitun, dena abokatuta, denak mikrofonatutak, eta azkenean fikzio sentsazio bat ematen dizuz, eta kasu kameratak soinu kontrol ikaragarria, baina gertatzen nahi dana bizitza da, ez dago inongo puestan ez denari. Eta ordu pilo bat lortu ditugu, eta momentu thriller momentu batzuk lortu ditugu, baina gehien bat momentu dramatiko eta pertsonalak abokatuta Pabloren artean, eta guzti hori hor barruan sentitzea gogorra da. Eta hori ikuste duzunean berdin zaizu
Osea, bakoitza bere buruan edukiko du bere ideia errutasunari buruz. Azkenean, ikusle batek horri aurre egiten dionean ero, segurazki izango da aurre iritzi batekin, ez? Edo batekin baino gehiagokin. Bai, baina nik uste Euskal Herritik behintzat nahiko argi ikusten dela. Errugabea dela. Naiz eta izan edo ez izan, ezin dana da sententzia pena de muerten bukatzea, ez da, hori da pixkate... Baina hori komotatu diote, ez? Bai, baina hori da, bueno, publikoa da, ez da cliffhanger bat, eta ez da spoiler bat, baina hori da bukaeran gertatzen dana, baina 16 urte egon dira borrokan hori lortzeko. Orduan, bueno, pues, horrek bai lortzen duela konsenso argi bat denon artean, ikusle guztion artean, azkenean ezin dela hor bukatu sententzia, ezta? Eta gero ja errutasuna eta bueno, hor jolasten dugu ere pixkat, depende nola aurkezten dituzun probak eta dena. Bai, klaro, dana da politika, ez? Kontakizunaren politika ere izan daiteke. Claro, alde bakoitza bere lan egiten du bultzatzeko, esan behar dut, ateratzen diren proba asko oso argiak diruditela, baina aztertze desunean argitasun hori itxaltzen da, eta ADN-ari buruz ari dira, baina gero ikustezu ADN hori ez dela ADN zientifiko bat, dela software baten bidez ateratzen duten ondorio bat, orduan ez daka 100% de fiabilidad, orduan, claro, hor epai maila ikertu behar duna da el tema de duda razonable, ez da, egon behar da, zero duda razonable. Zenbat eta demora gehiago pasa orduanetako errago, orduanetan hasiago dana. Totalmente, eske de hecho aldatu egin dira probak urteetan zehar, eta berriak agertu dira, ez dakigu nondik, eta bueno, hor oso pentsatu Floridan egon den kasurik luzeenetako bat, eta garestienetako bat izan dela historian, estatu batutako historian. Bueno, 94an gertatu zen krimena, ez? 94an eta 2000an hasi zen, eta 20 urte abokatuak aldatzen, eta Floridako kasurik ezagunetakoa, inkluso Amerikanuen estandarretarako, nahiko estandar altua dakatela gai hauetan. Eta bitartean Pablo Ibar bere errugabetasuna edo aldarrikatzen? Behin da berriro, bai. Pozik zinemaldian aurkeztu izanagatik? Bai, azkenean, bueno, nik uste zinemaldia ere hor aldaketa egin du edo egiten nahi da aldaketa dena telesaiekiko. Badakita ideala hor borroka interno batekin zinemaldi baten telesaiek ze paper jokatu behar duten, baina bueno, nik uste ikusleen aldean jartzen bazea, ja pixkate frontera hori juten nahi da, ez gea telesail eta pelikulen arteko lako desberdintasun bat argi egiten ari, eta orduan, bueno, zinemaldian geotatoki gehiago dakate, eta gainera nola plataformak horatzean daude bultzatzen, aurten kursaletik bueltatxo bat ematen badezu, argi ikusten da indarra nun dago urte honetan. Bai, atzo jaso zenuten, atzo izan zen, bueno, ez, ostegunean, asteazkenean jaso zenuten eza esaria, Latenitxera infinitagatik, aretoek eskertzen dizuete zuen aportazioa, eta zer gertatzen da aretoekin. Azkenean zuen diskursoa hori izan, ez, Jose Maria? Gu argi junginan ideia batekin saria jasotzea, eskerrak ematea, baina gehien bat bueltan animoa botatzea, ze momentu oso latzai dira bizitzen exhibidoreak. Sektore guztia bezala, beraiek bereziki ere, sektoreak bat banatzaileak ari dira erabaki asko hartzen, pelikulak atzeratzen, datorren urtera, segurtasun baten bila, eta, klaro, ezin dezun mezu hori bota eta gero jendeari ere esan zinemaretoak toki segurua dirala, ez da? Bai, kontraesana da. Bueno, segurazki dago arrisku falta, ez? Edo arriskatu nahi izatea, ez? Bai, baina arrisku ekonomiko batengatik, eta hori nazten da arrisku biriko batengatik, eta errealitatea zein da, aurreratu egin, edo plana mantendu dutena, Padre no hay más que uno, Tenet, pelikula guzti hauek, kristontakia egin dutela. Orduan, bueno, hor nik uste exhibidoreak arrazoia dakatela esate dutenean, denon artean hor pixkate arrisku mail txiki bat asumitu behar dugula, kontrolatuta, baina bestela areto asko izteko eta galtzeko aukera garbia. Antzerkiarekin ere berdin gertatzen da, ez programadoreek arrisku puntu bat izan behar dute. Programatuta gero ikusiko dugu gertatzen da. Ez dira bueltatuko, ez da jendea esaten du, tabernak ere itxiko dituzte, baina tabernak batzuk itxiko dira eta berriak irikiko dira. Konfinamendu berri bat ez dago. Zinemaretoak, antzeslanetan, kontzertutan, bat izten denean, beste bat irekitzerako
Ja, eta finantzaketa aldetik eta ze panorama, zuek, konkretuki. Ze zuek Euskal Herriko esan daitekez, produkturarik potentenetako bat zarete, edo potentenea ez bazarete, ez, momentu honetan. Bai, baina zailtasuna, bai, pilo bat. Bueno, badakigu dena ez dela labion goz, hori badakigu. Bai, aukera badazkagu, eta sentitzen dugu zerbait martxan jartzen hasten geanean, interesa hor dagoela, baina, gero, gu desagertzen geha eta proiektua gelditzen da mailan. Eta, bueno, depende noruntz jotze dezun, gero eta proiektu pixkat handixagoak egiten dezunean, komertzialtasuna eta beste kriterio batzuko sartzen dira jokoan. Eta, hor borroka egin behar dugu, ze azkenean gu zinema mota konkreto bat egiten dugu, eta ez da precisamente komertzialtasuna ez dugu bukatzen, ez dugu horri begiak izten, baina ez da gure lehenengo helburua, orduan. Hor borroka asko egin behar dugu mantentzeko dakagu linea editorial hori, eta ez naiz kesatzen, dagoen egoerakin, behintzat interesa sentitzen dugu, eta diru laguntzak eta fondo guzti horiek behintzat hor mantentzen dira, eta aukerak egongo dira, baina Murrizketak egongo dira datorren urterako? Karo, hori da, murrizketa beti hor dekalaje batekin etortzen dira, urtengo aurrekontua lehengo urtekoa dira, eta benetako arriskua 2021 etorriko da, ezta? Baina, ez da kexa gehiegi egiteko momentuan ikuste sektore guztia daudeola, eta gu egin behar duguna lan egin, borroka egin, eta beti egin duguna azkenean, gure sektorea beti izan da pixkat. Lehenkoan komentatzen genuen telemosionalekin ere ala dela ez, gu, hola gaudela. Beti gaudela borrokan eta hau ez bala... Kexati txura dakagu, baina askotan arazoekin, baina... Dakizu belken oiora. Totalmente. Sorte honi, Xabi, eta eskerrik asko etortzeagatik.